adibidez, biologian orain herentziaren gaia aztera goazenez, ba, aproposa iruditzen zaigu modu teoriko batean hasi aurretik, ba, karta joko baten bitartez, ba, beraiek ulertzea ezaugarri batzuk nola heredatu daitezkeen belaunaldi batzutatik besteetara, horrela lortzen dugulako, ba, gaia aztera goazenean, ba, eurek oinarri minimo bat izatea eta gainera modu entretenigarriago batean. Azkenengo helburu moduan ikasleengan garatu nahi dugu zan, bai gaitasunak, trebesiak, ba, bizitzara begira edo gizartearatze momentu horreri begira, ez? Pentsatzen dugu errespetua, solidarioak izatea eta batez be kultura arteko ikusmira lantzea ezinbestekoak direla. Kontzeptuak ez dira soilik garrantzitsuak gako direlako, baizik eta ikaslei emoten dutzelako aukera beste kontzeptu batzuk hobeto ulertzen edo barneratzen. Programa honek gehien bat emoten dauzkuna da alde batetik koherentzia ikastola moduan, aurreko etapetan egiten ari denarekin ba, koherenteak izateko, ez? Ikaslei begira eskaintzen den hezkuntza eredua, bai ulermenean oinarrituta, bai batez ere ikasleen ikaskuntza prozesuan oinarrituta. Ezaugarri batzuk bultzatzen dugu, gure ikasleen arteko ezaugarri batzuk indartu nahi dugu, eta ezaugarri honek dira PAI proiektuak edo PAI programak bultzatu nahi dauzanak. Pentsakorrak, erreflexiboak edo adoretsuak bebai. Gainera, gure ikasleak komunikatzaile onak edo trebeak izatea gura dugu. PAI ikaskenean egiten duena da, ba, betidaniko ikasgaiak bizitza guztian zehar ikusi ditugunak taldekatu egiten ditu asignatura talde berri batzuetan. Adibide moduan, ba, betidaniko gizarte, historia, ekonomia, erlijioak zailkatu egiten ditu gizabanako eta gizarte taldearen barruan. Eta eurak duten berrikuntza nagusietako bat da, bazken finean ikasgai talde bakoitza ebalatu egiten dela irizpide konkretu batzuen arabera. Unitate guztiei helburu bategaz edo hobe esan da ikertzen untziatu bategaz emoten jake hasiera. Unitateari koherentzia bat emoteko asmoz. Ikertzen untziatu bat hiru elementu osatuta dago, bata da gako kontzeptuak, beste bat lotutako kontzeptuak eta azkenik kontestu orokor bat edo esan da testu inguru orokor bat daukagu. PAIk erabiltzen dagoen ebaluazio sistema elementu ezberdinetaz osotuta dago, alde batetik ebaluazio formatiboa dago eta ebaluazio formatiboa prozesua sarduratzen da. Beti be, heltzeko ebaluazio sumatibara eta ebaluazio sumatibak suposatzen dagoena da ikaslea prozesu guzti horren amaieran egiteko kapasa dan hori edo lorpen maila hori, ez? PAI programaren bukaeran bi proiektu ezberdin bereiztuko ditugu. Gizarte proiektua lau urte horretan zehar egiten duten proiektu bat izango da, ez dauka muga zehatzik eta modu zuzen edo ez zuzenean egin ahal izango dute. Hau da, gizartari zerbitzu bat eskainiz eta proiektu pertsonalean bestalde ikasitakoa bai bere bizitzan edo inguruko pertsonetan bebai aplikatuko dugu ikasitakoa. Bai, ebaluatzeko beste modu ezberdin bada eta ikasleak euren osotasunean modu ezberdin baten ikusteko eta esteko beste modu bada.